lehenengo taldekidekin hasiko gara. Oskorriren furra furra kantua dakarte eta esango dizuegu euren naroa laguna izan dutela bide lagun hortzen laguntzen koreografa lanetan eta berari naroari eskaini nahi diote urrengo kantua naroari eskaini nahi diote. Guk txalo bero batekin hartuko ditugu taula gainean, musika jarriko dugu eta txaloka hasten garenean sartuko dira beraiek. Ia ba, venga txaloiek. Eta bagoaz. Animo, chicas. Venga, chalo, ¿eh? Hori, hori. Mesedez, ontxe men, amen, amen, ereskumea, mesedez. Jungo gara pixka bat aruntzago, oso ondo neskak, eh? Pauso bat aurrera, huf, perfecto. Zelan, ondo? Bai, ez da? Bueno, nola ditzen da zuen taldea? Eta katutxuekin zergatatzen zaizue, ba? Eh? Ba, gu, gustatzen zestigu eta ideia hori ehartu genuen, ze... Iaia guztiak geukan... Beraritxoak bai. Etxean eta zentzen duten, venga, aurrera, ez da? Bai. Oso ondo. Eta ni badakit beste bertsio bat daukazuela, ez? Furra, furra, beharrean zer esaten duzue? A ber, bat, bi eta hiru? Ah, orain lotxa? Trufa, trufa bertsioa daukate. Ba. Lehen egon direla, trufa, trufa, ez da? Orain lotxatuta. Rufa, rufa, bueno, bertxo desberdinak daude. Aizue, neskak eta pertsona berezi garrantzitsu bati eskaini nahi diozue bai, dantza bai, eta kanta hau, ezta? Bai. A ber, nori, kontatu. Naroari. Naroari, ezta? Koreografa. Ah, zuen koreografa. Koreografa daukazu, ezta? Bai, bai. Bueno, eta gero beste pertsona garrantzitsu bat dago, ezta? Bai. A ber, nor? Amaia, irakaslea.
Ah, bueno, echalo, pero vale, oso, hondo. Bueno, neskak, bagoaz trufa bertxioa ensaiatzera? Venga, guazten ba. Oso, hondo, bueno, ba, txalo, bero bat. Bikain moldatu direlako hortzen entzun dugu, Narua lagunaren laguntza izan dute, eta baita Amaia irakaslearena ere. Eta...